Bueno, ba, gaur azken iaz egin genuen inbertsio baten, bueno, berri ematera gatoz, horretarako Aldundiko kirol zuzendaria eta Xabat Beloki gure kirol zinegotzia. Udaran egin genuen, bueno, ba, belar artifiziala aldatzeko obra, egia da justu sasoi hortan, ba, futbol jarduna, ez, eteten danean baliatu genuen sasoi hori obra hau egiteko, eta ja, ba, temporada berria irailetik, ba, martxan jarri zen, eta egia da, ba, bueno, leheno komentatzen genuen, ba, askotan, ez ditugula gero, ez, ba, berri ematen egindako lanen berri, eta bina, ba, izan da guretzako aitzekia bat, ba, Foru Aldundiko bisita hau, ba, horren berri emateko, ez. Guretzako hau, instalazio hau berritzea, ba, obra garrantzitsu bat izan zen, ez, holik, dirutan ere, 210.000 euro pasatxoko inbertsio bat izan zen, eta nabarmendu nahi dut, ba, gaur Marta hemen dagola, ba, Foru Aldunditikan jaso genuen diru laguntza, ez makala, 76.000 euroko diru laguntza bat, eta azkenean, bueno, ba, importantea da ere bai, ba, Foru Aldunditikan herrietan, ba, ditugun kirol instalazioako beto eta berritzeko, ba, bueno, ba, gauzatzen duten plana, ba, samezela, ba, laguntza horiek gabe, ba, nekezagoa litzatekelako udalontzat, ba, gisa honetako proiektuak aurrera eramatea. Esan bezala, bueno, ba, hau bai izan da, hau aldatzea ezinbesteko ikuste genuen, ja, urte asko zirelako, azken urteetan gero Xabatek esan duen bezala, ez, ba, erabiltzaile asko ditulako, futbol kluba gaur egun indarra handia du Usurbilen, talde asko eta erabiltzaile asko, eta ezinbestekoa da ere bai, ba, erabilerak, ba, gauzak, ba, hausten ditu, izorratzen ditu, eta hobetzea, ez, azken batean, ba, denon helburua badelako, herrian kirol jarduera oro, ba, instalazio egokietan gauzatu gale izatea, eta horri begira, bazken urteetan, esolik hemen, ba, egin izan ditugu ere, pos, hainbat obra, ez, bai, kiroldegian bertan, edo eta legaldiko plan honetan ere, ba, aurre ikusten ditugu hainbat jarduera, ba, inbertsio plan bat osatzen nahi geha, ditugun kirol instalazioen mantentzerako eta hobekuntzarako, eta horretaz aparte ere bai, ba, gure herriko kirol jardueren eskaintza zabaltzeko asmoa ere, ez, eta norabide horretan, ba, herriko gaztetxoek eskatu izan digute egun daukagun skate parka hobetzea, honditzea eta hobetzea, eta hori badago gure asmoen artean, eta bada ere oso, bueno, ba, indarra hartu duen ere eskari bat, ba, padel pista bat ere egitea, eta horiek, ba, aurre ikusita daude gure legealdiko planean. Azken batean, ba, kirola, ariketa fisikoa, bizitza osasungarriak sustatzea, ba, badelako gure helburua, eta bueno, ba, bide horretan jarraituko dugu. Zanek esandakoarekin jarraituz, bai, esan nahiko nukela fabrikatzaileen esanetan 12 urte irauten dute futbol zelaiek, eta egia da gurea kasu honetan 17 urtetan ez dela aldatu, eta bai erabili dugula udako tarte hau obra hau egin ahal izateko. Zelaia zaratago ere bai porteritako belarrik, bankilloak eta denak aldatu ditugu. Izan ere, aurrez aipatu duen bezala urtzanek, Usurbil futbol taldeak gero eta indarra handiagoa dauka egian, bai gizonezko eta bai emakumezkoen artean, kalkulatzen dugu gutxi gora bera 9-36 urte bitarterako adintarte horretan 260 erabiltzaile inguru daudela. Eta ez hori bakarri, bai udarregi ikastolak ere erabiltzen du espazio hau, zirimarak, baita ere Donostikapa antolatzen da hemen, eta igandetan egoten diren futbol zazpiko ligaskako partiduak ere. Orduan garrantzitsua iruditzen zitzaigun, espazio hau eraduin batean berritzea, izan ere egoera kaskarriaren ondorioz lesioak eta barretortzen dira, eta guk uste dugu, ba, apustu handia egin dugula belar artifiziala hau jartzen, eta esan bezala guretzako oso inbertsio garrantzitsua izan da. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Gipuzkoako Aldundiak 2023-2025 aldirako kirol ekipamenduen planeren bidez 76.000 euroko laguntza eman dio Usurbilgo udaletxeari kanpo hau berritzeko.